o sea, es dar la respuesta. Y yo, vale, o sea, me llevan a baile. Bueno, orduan jugulaguntza, ez ez duesan nahi, ego ez duen, eta listo, orduan jugulaguntzen bat abesteik, hau da. Esaguratxoa ere, ez da, oza politak ez zintu, konpartitu. Norbaitek esan egin badu esan, eh? Gustatzen zaigu.